Kaixo guztioi. Bideo honetan deribatuen erabilerarik nagusienetakoa landuko dugu, optimizazioa alegia. Funtzio baten maximo eta minimoa kalkulatzen ikasiko dugu, eta baita gorakor eta berakor tarteak aztertzen ere. 3 funtzio mota desberdin egingo ditugu, adibide desberdinak izan ditzazuen. Horrela, funtzio polinomiko bat aztertuko dugu, funtzio arrazional bat, eta funtzio esperientziala. Goazen lehenengoarekin. Lehenengo adibide hau polinomio bat da esan dizuetan bezala. Daukagu f isa berdin isa berriru ken hiru bider isa. Orduan, egin behar dugun lehenengo gauza da definizio eremua kalkulatzea. Kasu honetan polinomioa denez ez dauka arazo handirik, baina gero arrazionaltan ikusiko dugu baietz, orduan, ohitura hartuko dugu definizio eremua ateratzeko. Orduan, esan bezala, kasu honetan polinomioa nola den R osoa da. Eta orainek bai egin behar duguna da baldintza nagusia. Deribatuak maximo eta minimoa kalkulatzeko egin behar dugu lehenengo deribatua berdin 0. Hau da, goazen deribatzen, eta hau deribatzen ikasi genuen, izango da 3 isa berbi ken 3. Eta hau da egin behar duguna berdin 0. Hau da, egingo dugu 3 izakaratu ken 3 berdin 0, hemen edozein motatako ekuazioa atera daiteke, lehenengo mailakoa, bigarren, Ruffini, hemen daukagu bigarren mailako ekuazio bat, osoa ez dena, eta, hau zuzenean kalkulatuko dut. 3 izakarratu berdin 3, geratuko zaigu, orduan izakarratu berdin 3 zati 3, hau da, izakarratu berdin bat, beraz, isa berdin plus minus, erro bat, hau da, plus minus bat. Hau izango dira gure hautagaiak maximo edo minimorako. Norbait izatekotan zenbaki hauek izango dira. Eta orain egin behar duguna da taulatxo bat egin. Egingo dugu horrela taulatxo bat. Eta ipiniko ditugu minus bat eta bat, hemen. Eta orain ipiniko dugu hemen F lehena eta F. Orduan, egin behar duguna da, hemen tarte honetako zenbaki bat hartu, hemengo beste zenbaki bat, eta hemengo beste zenbaki bat, edozein. Hau da, adibidez, minus bat baino txikiago bat, minus 2 hartuko dugu. Eta deribatuan ordezkatu behar dugu. Deribatua daukagu hemen. Hor ordezkatu behar dugu, isa dagoen lekuan, minus 2. Hau da, egin behar dugu F' minus 2-rena. Izango da, 3 bider minus 2 berbi, ken 3. Hau, kontuz egin, 12 ken 3, bakarrik zeinua inporta zaigu. Positibo ematen digu, plus. Plus ipiniko diogu. Hemen erdian, adibidez hartuko dugu, 0. Eta berriro, deribatuan ordezkatuko dugu. Geratzen zaigu, 3 bider 0 berbi, ken 3. Negatibo ematen du kasu honetan. Hemen minus. Eta hemen adibidez, 2 edo edozein. Eta deribatuan berriro ordezkatuko dugu. 3 bider 2 berbi, ken 3, ematen digu berriro, positibo, plus. Honek esan nahi du, deribatua positiboa denean, funtzioa dela gorakorra. Eta negatiboa behera. Eta positiboa berriro, gora joango da. Eta gora eta behera egiten duen puntu honetan, maximo bat egongo da. Maximo erlatiboa. Eta behera eta gero gora egiten duen honetan, minimo bat egongo da, minimo erlatibo. Hau da, minus bat puntuan izango dugu maximo bat, eta bat puntuan minimoa. Eta orain ja guztia, iruzkin bat bezala egingo dugu. Joango gara ipintzen. Noiz da gorakorra? Gorakorra irten zaigu, minus infinitotik minus batera, positibo eman duen lekuan, minus infinitotik minus batera, eta batetik infinitora, eta bat infinito. Eta beherako irten zaigu, erdiko tartean. Berakorra, minus batetik batera. Eta horrela ja, badaitugu tarte horiek kalkulatuta. Baina orain, ipiniko ditugu baita ere, maximo eta minimoa. Orduan, esan dugu daukagula maximo bat minus baten. Maximoa isa denean minus bat,
baina kontuz, maksimo eta minimoak puntuak dira. Orduan, puntuak direnez, gero marraztu ahal izango ditugu, eta dute isa eta i koordenatuak. Eta i, badakigu i dela f isarena. Orduan, gure f isa hasierakoa zen isa berriru, keniru isa gogoratzen baduzue. Guk hemen kalkulatzeko maksimo honen bere irudia f-en ordezkatu behar dugu hasierako funtzioan. Hau da, egin behar dugu f minus batena. Eta hemen minus bat ordezkatzen badugu, geratzen zaigu. Minus bat berriru, ken iru bider minus bat, hau egin kontuz, ematen digu minus bat gehi iru, bi. Hemen izango dugu, gure maksimoa, bere isa eta irekin. Bat, minus bat, bi puntuan. Hor daukagu maksimo bat. Orduan garrantzitsua da, gogoratzea, hau funtzioan ordezkatu behar dugula. Hasierako gure funtzioan. Orduan minimoa berdin. Minimoa egiteko, minimoa esan dugu dagoela, isa denean, bat. Egin beharko dugu bat, eta f-en ordezkatu, hasierako funtzioan, bat ordezkatu. Hau da, bat, eta hemen geratuko zaigu. Bat berriru, keniru bider bat. Hau da, minus bi. Bat minus bi puntuan, daukagu minimo bat. Eta horrekin ja, egongo zen guztia aztertuta. Egiten badugu marrazki txiki bat gutxi gora bera ikusteko nola geratu zaigun. Hemen ditugu ardatzak. Eta irten zaigu. Minus bat bin daukagu maksimo bat. Hau da, isa denean minus bat, eta gutxi gora bera, bi denean i, hor maksimo bat. Gora eta bera egingo du. Eta bat minus bin daukagun minimo bat. Eta horrela ja ikusi dezakegu gutxi gora bera nola joango den funtzio hau. Gero, gauza gehiago aztertu beharko ditugu, ikusteko nondik nora doan. Hemen esango genukeia, maksimo, minimo eta gorakor berakor tarteak aztertuta. Goazen hurrengo kasuarekin. Goazen orain funtzioa razionalarekin. Lehen egin dugun bezala, lehenengo gauza da definizio eremua kalkulatzea, eta hemen ja gainera bere zerikusia izango du. Definizio eremua kalkulatzeko egin behar zena zen, izendatzailea berdin du zerora. Hau da, izakin bat berdin zero gure kasuan, geratzen zaigu isa berdin bat. Hau oso garrantzitsua izango da hemendik aurrera. Eta definizio eremua geratzen zaigu R-ken hor kendu dugun puntu hori, R-ken bat. Oraingoz hori gorde egingo dugu, eta ez dugu zer esaten. Orain bai egin behar duguna da, deribatua berdin zero berriro. Orduan, deribatzeko, hau zatiketa bada. Orduan egin behar dugu, goikoa deribatuta bi isa. Bider bekoa dagoen bezala, ken goikoa dagoen bezala, bider bekoaren deribatua. Dela bat. Guztia, zati, bekoa berbi. Zati izaken bat berbi. Goian eragiketak egiten joango gara, bi isa bider isa, bi isa berbi, ken bi isa bider bat bi isa, ken isa berbi bider bat isa berbi, zati, eta bekoa ez dugu inoiz egingo, ez dugulako behar. Dagoen bezala, dauka arazorik. Hau da, izaken bat berbi. Goian oraindik falta zaigu pixkat egitea, bi izakarratu, ken izakarratu, izakarratu, ken bi isa, zati, bekoa berbi. Eta orain bai egingo dugu ja berdin zero. Orduan berdin zero egiterakoan, izendatzailea ona pasatuko dugu, eta bider zero egiterakoan desagertu egiten da. Horregatik ez dauka berdin da nola gutxi. Orduan geratzen zaigu bakarrik goikoa berdin zero. Hau da beste bigarren mailako ekuazio bat, baina hemen ere edozer gauza irten daiteke. Hau aterako dugu biderkagai komuna, izaken bi berdin zero, eta orduan irtetzen zaizkigu isa berdin zero, eta izaken bi berdin zero, hau da isa berdin bi. Hemen ere ditugu gure bi hautagaiak maksimo eta minimo izateko.
Orduan, lehen bezala, egingo duguna da taulatxoa egin. Ipiniko ditugu F' eta F, eta hemen ipiniko ditugu 0 eta 2, baina orain hemen sartzen zaigu izendatzailetik kendu dugun balio hau. Hau da, isa berdin bat hau, orain asintota vertikala izango dena, hori ere ikusiko dugu aurrerago, hemen sartu behar dugu, hemen ipini behar dugu. Ipiniko dugu puntitoekin, hau ez delako berez maksimo edo minimoa izango, baina hor ipini behar dugu. Eta orain, F lehena eta F. Eta lehen bezala hartuko ditugu tarte bakoitzeko zenbakiak. Hemen adibidez, minus bat hartu dezakegu. Eta ordezkatuko dugu deribatuan. Hemen ordezkatuko dugu, F minus bat deribatuan. Minus bat deribatuan. Orduan, geratzen zaigu minus bat berbi, kenbi bider minus bat, eta bekoa nola berbi den, beti positibo izango da, orduan nik ez dut ordezkatuko. Goian ordezkatzearekin nahikoa izango da. Eta ematen digu bat, gehiru, positibo ematen digu. Bekoa beti delako positibo berbi izategatik. Hemen positibo. Orain hartuko dugu 0 eta bat artean, adibidez 0,5. 0,5 ordezkatzen badugu, goian 0,5 berbi, ken bi bider 0,5, eta behan positibo, geratuko zaigu, honek ematen du minus goikoak. Minus ati plus, minus ematen digu. Orain hartuko dugu bat eta bi artean, 1,5 adibidez. 1,5 ordezkatzerakoan, 1,5 berbi, ken bi bider 1,5, zati positibo, honek ere ematen digu minus, minus ematen digu. Eta orain hartu dezakegu 3, 4 edo dozein zenbaki bi baino handiagoa, 3 adibidez, 3 berbi, ken bi bider 3, honek ematen digu plus. Beraz, gure funtzioa izango da, lehenengo zatian, positiboa denez, gorakor. Gero bera, gero berriro bera, eta gero gora joango da. Ja ditugu hemen gure gorakor eta berakor tarteak. 0 puntuan gora eta bera egiten duenez, egongo da maksimo bat. Hemen eserrez, eta 2 puntuan egongo da minimo bat bera eta gora egiten duelako. Orain, idazten ditugu tarteak. Gorakor tartea. Gorakorra da positibo dagoen lekuetan. Minus infinitutik 0 eraino eta 2tik infinitora. Beherakorra erdiko tartean, baina banandu egin behar dugu. 0tik batera eta gero batetik bira, bi zatitan. Dagoen bezala, 0tik batera eta batetik bira, da berakorra. Maksimo bat dago isa denean 0, eta orain gogoratu lehen esan duguna, F hasierako funtzioan ordezkatu behar dugu 0 puntua. Hasierako funtzioa zen izakarratu zati izaken bat. Hemendik idatziko dut. Izakarratu zati izaken bat. Orduan, 0 ordezkatzerakoan, 0 berbi, 0, zati 0ken bat, 0 ematen digu. 0 dago maksimo bat. Daukagu minimoa isa bidenean. Isa bi eta F birena. Hau da, bi eta orain bi berbi zati biken bat. Hau da, lau zati bat, lau. Bi lau puntuan daukagu minimo bat. Eta honekin hau egongo zen eginda. Honekin ikusi ditugu gorakor da berakor tarteak, eta gure maksimo eta minimoak. Ez dauka beti zergatik bi egon, batzuetan maksimo bat bakarra egon daiteke, ez egon, edo zer gauza. Oraingoz, bi kasuetan,
bi maximo bat eta minimo bat atera zaizkigu, baina ez dauka horrela zer izan. Goazen hurrengoarekin, esponentzialarekin. Eta goazen azken kasuarekin, esponentziala. Honek berez ez dauka arazorik, baina ez dakit zergatik beti zuek bai arazoak izaten dituzue. Ea behingoz ikasten dugun nola egin, eta hemendik aurrera dudarik gabe egiten duzuen. Lehenengo gauza, lehen esan dugun bezala, definizio eremua kalkulatu behar dugu. Esponentzialaren kasuan, definizio eremua da R osoa, ez dauka arazorik. Beraz, hemen R osoa izango zen, polinomio bat daukagulako eta esponentziala. Orain deribatzen dugu. Bueno, biderketa bat daukagu. Beraz, deribatua izango da, lehenengo funtzioa deribatuta. Bider bigarrena dagoen bezala, gehi lehenengoa dagoen bezala, bider bigarrenaren deribatua. Eta E berrizaren deribatua da E berriza. Bueno, orain hau egin behar dugu berdin 0, baina hori egin aurretik E ateratzen zaigunean beti gauza berdina gertatzen da. Bi aldiz daukagu hemen. Orduan egingo duguna da beti biderkagai komun bezala atera. Hau da, geratuko zaigu. E berriza bider. Bi isa gehi izakarratu. Eta hau izango da gure deribatua. Eta hau da egin behar duguna berdin 0. Orduan, biderketa bat daukagunean berdin 0, irtetzen zaizkigu E berriza berdin 0, eta beste zatia berdin 0. Eta hau ere ikasi, E berriza inoiz ezin da 0 izan. E berre dozer gauza egin da, ezinezkoa da 0 ematea. Gainera, E berriza beti izango da handiago 0 baino. Beti izango da positibo eta 0 ez da inoiz izango. Orduan hortik ez da ezer ateratzen da, hori ikasi. Eta hemen izango dugu daukaguna. Kasu honetan daukagu berriro, bigarren mailakoa, C falta dena, isa aterako dugu baita ere biderkagai komuna. Gertatzen zaigu bi gehi isa berdin 0, eta orain gauza berdina. Biderketa bat berdin 0, daukagu isa berdin 0, eta bi gehi isa berdin 0. Hau da, isa berdin 0 bat badaukagu, eta hemendik geratzen zaigu isa berdin minus bi. Eta baditugu gure maximo eta minimo izan daitezken puntuak. Berriro taula egin. Hemen ere bi atera zaizkigu eta hau ere kasualitatea da, ez dauka zergatik bi izan. Ipiniko dugu F lehena eta gure funtzioa, eta hemen minus bi, txikiagoa delako, eta 0. Orain hartzen dugu, adibidez hemen minus 3 puntua, eta deribatuan ordezkatzen dugu. Deribatua daukagu hemen. Hau da gure deribatua, zahaztu. Orduan, ipiniko dugu E ber minus 3, bider bi bider minus 3, gehi minus 3 ber bi. Esan dugunez, E ber minus 3, E ber edozer gauza beti da positibo. Orduan, bestela nahi baduzue kalkulagailuan sartu, LN-eren gainean dago, ipintzen duzue E, gero minus 3 eta emango dizue ere, baina jakinda beti positiboa dela, nik kendu egingo dut. Bakarri barrukoa egingo dugu, eta ematen digu minus 6 gehi 9, plus ematen digu. Minus 2 eta 0-ren artean, adibidez minus 1 hartuko dugu. Gauza berdina, E ber minus 1, baina hori berdin zaigu, bi bider minus 1, gehi minus 1 ber bi. Eta honek ematen digu minus. Eta hemendik adibidez bat hartuko dugu, E ber 1, bider 1, gehi 1 karratu, honek ikusten duzuenez, ematen digu plus. Beraz, funtzioa izango da, gorakor, bera eta gora. Arazorik gabe. Ez dauka arazorik, definizio eremua R osoa nola den, ez dugu inoi horri pini behar, eta horrekin irtetzen zaigu guztia. Berriro egingo dugu gure iruzkina. Hau da gorakor, funtzioa gorakorra da, minus infinitotik minus bira, bil 0-tik infinitura. Eta berakorra da, minus bi 0 tartean. Gero, gora eta bera egiten duenean, dauka maximo bat, eta bera eta gora minimoa. Hau da, maximo bat dauka isa denean minus bi, eta orain gogoratu F minus bi kalkulatu behar dugula. Hau da, hasierako funtzioan ordezkatu behar dugu minus bi.
Gure hasierako funtzioa da izakarratu bidere berriza. Hemendik ipiniko dugu izakarratu bidere berriza. Hemen bai, f-b izango da minus bi berbi, lau, bider e ber minus bi. Eta hau ja ezin dugu kalkulatu, ez baldin bada kalkulagailuarekin. Horrela ere utzi dezakegu, ipin dezakegu lau e ber minus bi. Eta bestela, ordezkatu kalkulagailuan eta irtengo zaizue. Hori maksimoa, eta daukagu minimo bat, iza denean 0 eta f0ra joan behar gara. Berriro gure funtziora joan, 0 karratu bider eber 0. Eber 0 da bat, edo zenbaki ber 0 da bat, baina bider 0 egiterakoan, 0 geratzen zaigu. Eta hemen ja amaitutzat emango dugu gure gorakor, berakor, maksimo-minimo tarteen azterketa. Orduan, ikusi duzuenez, 3 funtzio mota ezberdin ikusi ditugu, egia da guztietan maksimo bat eta minimo bat irten dela, baina horrek ez dauka zer izan beti horrela. Eta ikusi ditugu, adibide ezberdinak. Espero lagungarri izatea. Ikusiko gara horrengo bideotan. Asko ikasi, gero arte, agur.